kanpaina honen sorrera iaz deitu zen ikasturte honen hasierarako mobilizazio bat ozaetan, bale? Egin zen zu txikien itsasoa deitzen dela, zu txikien itsasoa da zu txikiak badira kolektibo sozial txikiak elkartu zirelako, bale? Eta zu txikien itsasoa ba kolektibo txiki hoiek beraien borroka txikiekin itsaso borroka edo mugimendu handi bat sortzen dutelako, bale? Jardunaldi horretan, 40 kolektibo baino gehiago elkartu ziren horretan, 7 oinarri zehaztu ziren, bale? Eta bueno, guzti hauen laburketa da, ba, behar dugula azkenean bizitza ekosozialagoa, bale? Ekologikoagoa, bale? Ingurumena respetatuko duena eta sozialki justua, bale? Mundu guztiarentzako, pertsona guztiarentzako, ba, oinarrizko zerbitzuak betetzen dituena, bale? Orduan, ozaetan izan zen jardunaldi horri jarraipena emateko maiatzak 11-arako Bilbon eta Iruñan mobilizazio bat antolatu da. Non baita ere, ba, kolektibo edo mugimendu sozial txiki hauek guztiak elkartuko dira, bere lekua izango dute, beraie mugimenduaren informazioa plazaratzeko eta egiten dutena ikusia arazteko, eta bukaeran manifestazio handi bat izango da. Mobilizazio hauek iragartzeko edo pixka bat berotzen joateko, apirilaren 13an, plazaran, hemen Iruñan, antolatuta dago jardunaldi batzuk, bale? Non 7 atal hauek edo oinarri hauek landuko dira mugimendu sozial ezberdinen artean. Horregatik, bueno, ba, kolektibo edo mugimendu sozial guztiei deia luzatzen diegu, baita ere ba, interesa duen edo zein pertsonari bertan parte hartu nahi badu, deia egiten diogu, bai, apirilak 13aren jardunaldietan parte hartzeko, bai, maiatzak 11an izango diren mobilizazioetan edo manifestazioan parte hartzeko baita ere.